Hezkuntza irisgarria jorratzeko asmoz, Eskola Bisualak proiektua jarri da martxan Espainiar estatuan barrena. Euskal Herrian eskola bakarrak hartu dugu parte, eta hori Arizmendi ikastolako umezentza gunea da. Eskola Bisualak proiektuaz eta hezkuntza irisgarriaz berbaiteko, Arantxa Lejarraga orientazio arduradunekin jarri dut ordua. Kaixo, Arantxa, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Bueno, konta iguzu, zer da Eskola Bisualan proiektua? Berez, helburua da ikastetxeak gero eta irisgarritasun handiagorekin egotea, inklusibidadeari erantzun hobeagoa eta eraginkorragoa emuteko. Eskolas Bisualeseko proiektua Orange Fundazioak eramaten du aurrera eta urtero deialdi bat ateratzen du, gero eta eskola gehiago proiektu honetan sartzeko. Eta arlo bisualari eta ikusizko erramientei erantzun bat emunalizateko eta formazioa eta tresnak eta akonpainamentua emuten diete ikastetxei. Aurretik kamara kanpoan ez zu 5 alor jorratzen dozu, ez? Bai, gu konkretuki hemen aurrezkuntzan bai jorratu ditugu 5 alor, naiz eta proiektuan bertan adinan aurrera doia zen neurrixan beste arlo batzuk sartzen die, adibidez, visual thinking eta mapa kontzeptuala guk hemen ez ditugu landu, baina umezaintzan landu ditugu beste 5. Hemengo umiak 6 urtera arte dauz eta orduan, gu mugatu gare 5 arlo seinalizazioak, ikastola osoa seinalizatu dugu, gero ordutegi bisualak historia sozialak landu ditugu, sekuentzia batzuk bai, eta gero ipuinak ere piktuekin. Hori da. Eta Espainiar estatuan 50 eskola dauz proiektuan parte dianak, Euskal Herrian zuek bakarrik, zela jauzinain proiektu hontara? Arizmendi ikastolan askotan edo betidanik esango nuke erabili ditugu arlo bisuala edo erabili dugu arlo bisuala ikaslei beraien garapenean laguntzeko beste tresna bat moduan. Baina eta ez bakarrik Arizmendi ikastolan ikuste dut gaur egun arlo bisuala lantzen dela ikastetxe gehienetan. Baina guk nahi genuen ez bakarrik hezkuntza premia berezia dauzkaten ikasleekin lantzea, baizik eta zabaldu esparru orokorrera eta inklusio eruntz bide hortan ikasle guztiekin arlo bisuala lantzea. Azkenean helburua da, orain arte ipini dugu fokua zailtasunenak edo oztopoak zituen ikasle horrengan. Eta gaur egun inklusibidadeari erantzun bat eman behar badiogu eta erantzun egokia, oztopo ez dugu ipini behar ikasleengan, baizik eta antolatu behar dugu bere ingurune osua, berak dituen errekurtzuekin aurrera egin dezan. Eta orduan, oztopo horiek normalian egoten die harremanetan, erabiltzen ditugun tresnetan, planteatzen ditugun jardueretan, jarduerak, tresnak eta harremanak eta planteatzen ditugu orokortasun baterako, eta orduan kontutan hartu behar dugu ikasle bakoitza eta danoi kontestu egoki bat ipini. Eta hortarako arlo bisuala da garrantzizkoa, oso garrantzizkoa. Badakigu ikasten dugu asko ikusten dugun hortatik, orduan lo bisual momentu honetan oso derrigorrezkoa da. Orduan, ulerketa dutenetik zuendako hezkuntza irisgarria izatea mundu danantzat da oso importantia, ez? Bai, batez ere urtetan garrantzia emun jako irisgarritasun fizikoari, ez? Rampak, arlo materiala ere egokitu, ascensoriak, bestia, eta gaur egun nik uste dut oso garrantzitsua dela irisgarritasun kognitiboari ere erantzun bat emutia eta hortarako behar dugu arlo bisuala. Gaur egun hezkuntzan
irakaskuntzarako diseinu unibertsalak esaten dozku behar dugula irisgarritasun hori eskaintzea ikasle guztiei. Eta ez bakarrik, ez da baliagarria bakarrik hezkuntza premia berezia dauzkaten dako, baizik eta ikasle guztien dako eta familia guztien dako. Guri hizkuntza ez dakitenak, edo berandu etorri dienak, edo berandu eskolatze du dienak, hoien dako ere oso baliagarria. Hizkuntza ez dakite, baina ikusmenarekin ikusten dute eta ulertzen dute zer gertatzen ari den. Hau da, hezkuntza erabat irisgarria izateko beste pausu bat, ez? Beste pauso bat, hori da. Gu hemen nahi genuen beste pauso bat emun, gainera ama baten bitartez, jakin genuen deialdi honen izan genuen deialdi honen berri, eta planteatu genuen hemen, eta hemengo klaustrozua animau zan, eta parte hartu genuen lehenengo deialdian, eta aukeratuak izan ginen, eta egia da, Euskadin lehenengoko ikastola gara, lehenengoko ikastetxea, Arizmendi ikastola, eta naiz eta oin Arizmendik gune hontan hasi, gure asmoa bada poliki era naturalian proiektua apurnaka beste mailetara eramatea. Eta esaten dut, beste mailetan ere egiten da, eta beste ikastetxe batzutan ere egiten da. Nik uste dut gaur egun bisuala da nori oso garrantzia handia emuten ari zaiola, baina nik uste dut proiektu honekin guk beste pausotxo bat emon dugula. Eta suponekin dut, hau da aurreratzeko, zuek formakuntza bat jaso biako zebeia baita, ez? Bai, formakuntza izan da online, hilien behin izan dugu 2 orduko formakuntza, eta gero formakuntza horrekin, gero ja, astean 15ean behin edo bildu izan gare hemen, eta formakuntza horrena plasmatu gure bertako plangintzan. Eta bertako plangintzan poliki joan gara historia sozialak eraikitzen, sekuentzia bisualak ere eraikitzen, eta seinalizazioa eta ordutegi bisuala hau bai. Eta seinalizazioa lotu genuen autismoaren egunarekin, eta orduan, egun horren bueltan, ume guztiak kamiseta urdinez, dana urdinduz, joan ginen seinale guztiak ume guztiekin ipintzen eta paintzen. Eta, izan da oso prozeso polita. Hemen protagonistak umiak eurak izaten dira. Umiak zela erantzun daue egitasmo garri honi? Umiak erantzun daue oso ondo. Beraiek ordutegiak beraien antolatzen dute piktuen bidez. Eguneko arduraduna dana, berak montatzen du eguneko ordutegia, aurreratu itzen dugu zer egin behar dan, zer ez dugun egin behar gaur, eta bukatzerakoan goiza bai, egiten dute goizaren borobiltzea zer egin dugun, zelan egin dugun, nola egon garen, eta hori ere piktuen bidez. Seinalizazio guztia ikusiko duzuen ez gero beraiekin jangara ipintzen, hemen zer ipini, hemen zerrez, hau nola ipiniko dugun, orduan oso implikatuak. Orduan, irisgarritasuna ez gain autonomia ipinen bat emuntxau egitasmoa. Bai, nik uste dut baietz, eta gainera nik uste dut parte hartze handiagoa lortu dugula, eta ume batzuk agian urduri egon daitezkenak geroz egin behar dugun edo geroz errez, aurre ezagutza horrekin badakite egunian zer gertatu behar dan, zer egin behar dugun, eta gainera bera da momentu hortako protagonista, orduan hori oso baliagarria izan da. Epatu du behin gehiagotan, Euskal Herri osoan ikastola eskola bakarra zarei egitasmoan barruan dauena. Gomendatuko zetzen, beste eskola batzuk parte hartzea egitasmo honetan? Bai, dudaipez. Beraiek plataforma hortatik eta eskolaz bizualezetatik emuten diguten laguntza, emun izan diguten laguntza, eta akonpainamentua izan da oso ona. Lana ekartzen du, formazioa, gero lan batzuk prestatzea, gero plana hemen ikastolan bertan martxan ipintzia, baina badakit batzuk intentzio horrekin badabitziela, bai, gomendagarria guztiz. Eskerrik asko, eta segi hezkuntza irisgarri hau ahalbideratzen. Bai, mila esker zegoei.